salbu ez dago, egun gazte euskalduna, naiz denera kargarria, eta eskura deguna, eskuetatik iesi, darama etorkizuna. Eskura jartzen baitzaie, eskolatarietan eragin beharra dago, jokabide horietan, konfiantza erne dadin, gurasoen begietan. Alperrik da ibiltzea, gero lur jota etxita, aurre egin behar zaio, baina etxetik hasita. Sartuta, sudurreko zirrikitu, denak ondo zurituta, naiz asko dioten ona, dela neurrian hartuta, honena ez astea da, horren neurririk ez duta. Osoko infernu, ta ordu erdiko zeru, utxune denen ez daki, antzua